Sega. The deepwood stirs. The chill winds of winter are past, and the season of war is here. The Asray are hunters. And the forest is our home. Woe betide those foolish enough to threaten it. There have been sacrifices, but we are ready. He is ready. The wild hunt begins! Kaixo lagunok, ongi etorri Lastotxapen kanera, ni Lastotxapen naiz, eta, bueno, Elfo Silvanoen trailera ikusi ostean, apur bat komentatzera nakarkizue. Lehenek eta ben, esan behar dut, Elfo Silvanoak bizi dira Zeloren mendian, eta izango dela ejerzito bat mugikorra dena. Alditeria arkuekin eta bar da erasotu eta atzera joan, erasotu eta atzera joan. Entzun dudan ez beste bideo baten, ez dira oso onak izango aurrezado, gorputzez, baina elfoak dira izatez Warhammer osoko gerlaririk onenak eta ez dut uste izango direla txarrak borroke egiten aurrez aurre. Bueno, orain bideoari jarraituz komentatzen joango gara ikusten duguna, eta hasiko gara ere. Sega. Hemen ikusten duzu Azelore basoa, gero jarraian agertuko dira harri batzuk Elfo Silvanoen inskripzio batzuekin, badaude horrelako monolito batzuk dela kartzelantzekoak Elfo Silvanoekin audesez daude basoko The chill winds of winter are past, and the season of war is here. Komentatzen hemen izango dira arkulariak arranoen gainean, hau etxaila erasotzeko guardiatik edo flankoetatik oso ona izango dela, eta suposatzen kargatu bal izango dela gero alde egiteko eta berriz iesiko. The Asray are hunters. And the forest is our home. Hemen zalditeria ikusten duzuen moduan armadura gutxi daukate, eta zaldiak erabili beharrean orainak erabiltzen dituzte, eta kargak
kargak egiteko eta bar oso baliagarriak izango. Vale. Kodexea kontuan izan da eta bar, gerlari hauek izango dilateke dantzariak, gerlariak dira eliteko konpainia baten antzekoak, eta dira printzipioz gerlarik onena elfo silbanoen artean. Elfo silbanoak eta gizaki animaliak beti izan dira etxairak eruen artean, baina bueno. Woe betide those foolish enough to threaten it. Hemen egongo diria driadak eta gizon zuaitzak, eta hauen funtzioa izango da bereziki infanteria txikitzea, osea oso indartsuak dira, baina suposatzen dut egurrezkoak direnez, gainoiekin eta suntzitzeko nahiko errezak izango direla, ala ere ikusiko da, eta beren buruzagia durzu deitzen da. There have been sacrifices, but we are ready. He is ready. The wild hunt begins! Erabilita eskatuko du elfo silbanoei neiza handiari egiteko, eta bertan bere aspektu primitiboa ateratzen dituzte argitara, eta aurkitzen duten guztia zurtzintzen saiatzen dira. Bueno, lagunok, hau izan da guztiak, hurrengora arte, agur.